Igandean, azaroak 12an aurtengo Behobia Donostia lasterketa mitikoa ospatuko da. Korrikalariek urtero egutegian gorriz markatutako deialdia hurbilago dago, bere atzean ia 100 urte dituen lasterketan parte hartzeko. Edizio bakoitzean 30.000 korrikalarik baino gehiagok izena ematen dute froga honetan, maratoi erdiko formatua daukana 20 kilometroko luzerarekin. Mundu osoko korrikalariak biltzen duen lasterketa honek profil gogorra du benetan. Behobiako eta Irungo auzo txikiak atzean utzita, gaintxurizketako igoera mendean hartu beharko dute korrikalariek. Antolakuntzaren hitzetan Turreko Pirinioetako etapa bat dirudien igoeran, sale eta ikusleen txaloen artean. Errenteria, Antxo, Mirakrusgaina, Gros bezalako parajetatik pasata, Donostiako erdigunean amaitzeko, jendez betetako bulebarrean. Behobia Donostiaren garrantzia eta antolakuntzaldetik dakarren lana adibidetzeko, esan behar da izena emateko epea apirilean amaitu zela korrikalari berrientzat, eta maiatzean azken 5 urteetan gutxienez 3 parte hartu duten horientzat. 7 hornidura puntu jarriko ditu antolakuntzak, lasterketan zehar banatuta. Osasun postuak ere 7 izango dira, korrikalarien osotasun fisikoa une oro bermatua izateko. Autobus lantzaderak egokitzaz gain antolakuntzak ekimen berritzaile bat jarri du abian. Fikoban dagoen Euskotrenetik edo Irunen dagoen Renfetik aterako diren trenak hartuz gero, irterako postuetan barrita energetiko bat izango dute trukean korrikalariek. Irteera 10 gutxiagotan izango dute gurpildun aulkiko korrikalariek. 10 gutxitan patinatzaileek eta 10 oinezko lasterkariek. Eguraldiari dagokionez, Euskalmetek egun hodeitsua igarri du, 5-10 gradu artean eta gurean normala denez euripean. Hala ere, urtero bezala aitzakiak eta baldintza deserosoak alderatuta, milaka korrikalariek berriro sentitu ahal izango dute, korrikalariek beraiek esaten duten bezala, berezia den Euskal Herriko lasterketa honek eskaintzen dien guztia.